eta bestetik ikuste dugu azkenean Markel Olano jeltzaleak Bilduren jarrera salatu du eta auzitara jotzea baztertzen ez duela adierazi du. Errauste planta baztertzeko ahaleginarekin Gipuzkoako Aldundia erakunde guztiei aurre egiten ari dela esan du. Baita Gipuzkoako herritarrei ere. Gainera, atezateko sistema inposatzea kritikatu die. Honen aurrean ez direla geldi egongo iragarri du eta behar bada epaitegietara joko dutela. Olanoren ustez, lurraldeko enpresen egoera kritikoa izanik Aldundiak ez du aktiboki jokatzen. Ekonomia arloan agendarik ez izatea arduragabekeria dela dio. EH Bilduk ordea, honi guztiari erantzuna emanez, erantzunkizun handia EAJarena dela salatu du. Norbaitek sartu baldin badu Gipuzkoako Aldundian egoera finantziero larri batetan, norbaitek utzi baldin badu bidegin eta Aldundian eta obra ezberdin eta egitasmo ezberdinen finantziazioan benetako arazoa hain zuzen ere hori EAJko arduradunak izan dira. Errauskailuaren kasuan 5 milioitik gorako galera ekarri zuen operazio finantziero bat eginda gero, gure ustez guzti horrek agerian jartzen du beraien gaitasun, falta bere gaitasun eza, eta zentzu horretan azken egunetan esaten ari diren adierazpen hoien helburu bakarra ziurrenik beraien ardura izkutatu nahi izatea izango litzateke.